Agur tardi guzioi, eskerrik asko gu sintonizatzeagatik, hemendik aurrera BRICS erakundeari buruz hitz egingo dizuegu. Badakizue zertara datorren gaurko ekitaldia, hitzaldi bi izango ditugu, hain zuzen infobricks.info izeneko webgunea presentatzeko. Mundu mailan lehenengo presentazioa, naiz eta bi hilabete lehenago lan egin dugun, hain zuzen, BRICSen inguruko informazioa zabaltzeko. Hitzaldiak honela daude antolatuta, alde batetik lehenengo Eneko Imaz daukagu, Ataundarra, 20 urtekoa, eta Euskal Herriko Unibertsitatean ikasten duena 3. mailan, hain zuzen ere, bera aditua da geopolitikan, eta ziur asko ikasiko dugula beragandik. Beste alde batetik, Durangon, Ekai Zenterren, hain zuzen, presidentea daukagu, eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, ekonomian aditua eta geopolitikan ere bai, Adrian Zelaia. Eskerrik asko biei, hain zuzen, parte hartzeagatik, eta besterik gabe hasiko gara, horretarako Eneko Imaz oaintxe bertan etorriko da, eta aurrera. Kaixo denoi, eta nire partekin hasi aurretik zehaztea Infobricks webunetik jarri duela martxan enkuesta bat, eta horren erantzunek hemen gutxia aurkeztuko ditugula. Hortaz, nire zati eban haudet bi ataletan, lehenengoan definitukoet zer den imperialismoa, eta ze forma unipolarruki duen gaur egun arte, eta azkenik, esango dut, guk gaztek ze egin daikeun, edo ze proposamen dauzkeun, testinguru kezkagarri honen aurren gaur egun. Hortaz, imperialismoa da garkotasun handia duken gai bat, egunerokotasunen entzuten dugu, gehien bat edabietan da telebistatan, gaur egun dauken egoera kezkagarriengatik, gehien bat Palestinako genozidioa, lehengo astean emantzan Siriako egoeragatik, eta baita oraindik bukatu eztan Errusia eta Ukrainen arteko gerrakatik. Hortaz, hainbesteko garantzia hartzen, ezinbestekoa da honen kontra borrokatzeko zer dan da zezagarri hartzen dituen jakitea. Hortaz, Leninek imperialismoa definitu zon, edo kokauzon, kapitalismon garapen fase baten barrun, hau da, kapitalen eta enpresa multinazionalen konzentrazioa eta zentralizazioa hain handiedan garai baten, kapitalismoan bultzatzen ditula, alkarren arteko burrukak eukitzea, edo alkarren arteko hegemonie burrukatzea. Eta honek ondoraztatzen du herrialde imperialisten arteko gerra imperialista. Hortaz, kapitalismoa da sistema bat kontraesan edo ezaugarri kontrajarri asko dituna, eta hauen intentsifikazion edo estutzen ondorioz ematen die krisi kapitalista ezberdinek. Eta nahiet krisi kapitalistak haikau, ze oso erlazio estudia dauke krisi kapitalistak imperialismokin. Gehien bat, krisi kapitalista dalako testinguru bat, kapitalan ekoizpen harreman zarkituk, edo jada kapitalantzako errentagarrik ez dien ekoizpen harremanak aldatzeko da irautzeko testinguru badalako krisi kapitalista. Eta baita kapitalak baliatzen dola krisi kapitalista hau, imperialismoan bidez bere sistema reproduzitzeko edo bizirauteko. Eta hortaz, imperialismoa da, gehien bat, bendik kapitalismoa aiau bestan herrialde eta iristeko baliabide bat, eta hortaz, herrialde imperialistan ekonomia nazionalan gabezik edo ezintasunek periferiako edo hezkuntza burgesen 3. mundu mailako errealta igarotzea. Hortaz, behiek benefiziatzea 3. mailako herrialde horien esplotazioz eta ustiapenez. Orduan, Leninek esaten zon, imperialismo sustrai ekonomikok kapital metaketan eta klase borrokan kokatzen diela, hau da klase borrokan intentsifikazioan edo krisi kapitalistan, eta baita, azken finen, imperialismoen helburu da zentro imperialistako herrialdek osatzea mundu mailako merkatu global bat, horren baita kokatzen den globalizazio famatue, eta orduan herrialde imperialistak aspiratzea periferiako herrialdek behien mesedeta.
Bueno, guain, pixkat azalduko dut orain arte nagusi izan den mundu unipolarra. Estatu batuen hegemonia mundiala duela urte askotatik eman da, garapen garatua, baina gehien bat kontsolida dauzan bigarren mundu gerra ondoren. Gehien bat, estatu batuk balia zielako Europako herrialden egoera larritaz, adibidez, mundu gerrak eragintzien baja zibilek, azpiegitura suntsitue, ekonomia ondoratue, behien Marshall Plan ezagune atatzeko. Marshall Plan hori izan zen gehien bat, Europako estatun eta estatu batun arteko merkatue flexibilizatzea, estatu batun mesegetako, eta gehien bat, Europako herrialden berrerekuntza, hauen gidaritzapen edo hauen mesegetan eitea. Orduan bali hau zien, behien finantza sistema hori bali hau duz, hauen egoera larria aprobetxauz, behien benefiziok edo irabazi propiok ateatzeko. Eta hortaz, estatu batuk, baita bigarren mundu gerra bukago ondoren ezarri zon, instituzio internazionalen bidez, adibidez, 1954 Bretton Woods akordiotan irauzitun nazioarteko diru funtsa eta mundu mailako bankue, eta baita, 5 urte geroago, hau da, 1999 NATO sortu zen. Edo garai hortan, kontsolatzen nahi ziren bi bloke ekonomikon arteko arriskun mehatxokin. Hau da, bloke occidentala, estatu bat okidauta, eta ekialdeko blokea Sobietar Batasunek idauta. Eta hortaz, hauek izan ziren gerra hotzeko bi irabazlen nagusik, hau da, estatu batok eta Sobietar Batasune, eta honek eragintzon, bi bloke hauen arteko hegemonin talke ematea gerra hotzat ditu zaion prozesu hortan. Orduan izan zen NATO eta Varsoviako itunen arteko talka bat. Eta etzan euki talka zuzenik, hau da, bi herrialden arteko gerra zuzenik, baina bai euki zitula, une askotan horren mehatxuk, adibidez, 1972ko Kubako Mesilen krisin, eta honezain baita euki zituen gerra proxy edo ezergako gerra batzuk. Adibidez, Vietnamen, bi Korean arteko gerran edo Afganistanen. Eta orduan, eman zen 20. mendeukeran Sobietar Batasun desagerpena, eta honek eragintzon bloke hegemoniko bakarra estatu batuk giatzen zona izatea, garai hortan. Naiz eta estatu batuk bihurtu munduko bloke ekonomiko bakarran bidarik edo liderrak, baita eman zen 20. mende hasieran krisi kapitalista bat, 2008ko krisi horrekin nagusi izan zena, eta honen ondorioz, eman zen kapital metaketan, edo orduko kapital metaketan gainbera larri bat. Eta honen ondorioz, eman zen Mendebaldeko instituzion kredibilitateen mailan oso gainbera hundie, edo baita konfiantza gutxi edukitzea Mendebaldeko bloke hegemonikon. Aurretik aipautako nazioarteko diru funtsen eta mundu mailako bankun krisikin. Eta honek eragintzon, edozein krisitan gertatzen bezala, orduko indar korrelazioan aldaketa bat emateko posibilitatea ematea. Eta ordu arte, periferikok edo 3. mailako mundu, herrialde kontxeratzen ziren herrialdeoik, bloke ekonomiko baten bihurtzea BRICS taldeen sorrerakin. Eta esan barra dauket krisi hau, 20. mende hasieran hasi zen krisi hau, baita azkartu zela COVID-19 agerpenakin, izan zela zusteko agerpen bat, eta baita aurretik aipago bezala, krisi kapitalista horon okertzen diela herrialde imperialisten arteko erlazio, eta honek eragiten dola, garai hortan hegemonikoa dien herrialden arteko erlaziok sakeroz okerra izatea, eta horre auken ematen do, periferiakok edo ordu arte hegemonia eukiazton herrialdek agertzea. Eta honetan, baita, BRICSen agerpena garrantzizkoa. Eta hoin, amaitzeko, aipauko dut Txinako kasue. Txinan goraka da, ematen nahi da oendala 30 urte ingurutik, gehien bat bihurtu da Mendebaldeko herrialdeen fabrika herrialde izatetik, estatu batuen hegemonien borroka deken herrialde bakarra izatea, gaur egun. Eta gehien bat, hau da, batzerriko herrialdek eta baita Txinako estatuk eukidon inbertsio garrantzitsu eta garapen garrantzitsu gaurren kapitalismon adar errentagarrinak edo adar berezigarrinak dien badarretan. Gehien bat adar teknologikok izan daikala mugiko horrak edo aeronautika edo komunikazio gaiuk. Eta orduan, COVID-19 krisikin batea,
estatu batok ikusi zuen gerozta behar handigoa zeula Txinai aurriteko, behen hegemonie kolokan jartzen zuen aukera bakarra zilako, eta hortaz, hor kokatzen ditu, azken urte hauetan azkartu dien Ozeano Bareko konfliktoa, gehien bat Taiwaneko kasue, gehien bat Taiwanek dauzkelako modalako mugikorren semikonduktoren ekoizle nagusia, eta hauek die, semikonduktorek die, edo zein gailu mugikorre edo elektronikok ezinbesteko dukean zati bat. Hortaz, die kapitalismon gaurrengoa dar errentagarrinak. Orduan, aidea ematen, Txina eta mendebaldeko bloken arteko gatazka bat herrialde honen inguruan. Eta baita ikusten dugu, estatu bat euken ditula akordio asko Ozeano Bareko herrialde ezberdinekin azken urte hauetan, gehien bat Filipinas, Taiwan hortik aipago bezala, eta Australiakin, eta bar. Eta Trumpen kasukin orain itxia presidentetza estatu batuna, eta berak kanpainan zehar behin eta berrez aipaudo, gerozta berrezkoa dela Txinai aurre itea, eta Ukrainiko gerra hau bukatzea, eta Ukrainiko gerra ez da bukatzen, behintzet Europako herrialden esku guztea gerra honen finantziazioa edo ekoizpena. Eta orduan, urrengo blokea saltauz, gaurrengo testinguru honen pixkat azalpenengoet, eta zei egin daikeun honen aurrileko. Horren ikusten dugu, aurretik aipago bezala krisi kapitalista aiala ematen, gerozta larriko gana gutzako, eta gure egunerokotasunen alderdi askotan afektatzen duela krisi honek, gehien bat ikusten da, geroz eta jarrera atzerakoiak aiala zabaltzen, gazterin zehar, eta baita bestearen zehar, ikusten dugu, geroz eta etorkinen aurkako diskursoak aiala zabaltzen, baita Euskal Herrina eta baita mundu mailanen, eta hori da gehien bat kapitalai komunizaioelako langile klasea banatzea, eta benetan erredunetan kapitalismotik bere zokoa aldentzea, eta langile klaseko bakapa zaurgarri nahi ezartzea erru guztia, hau da, etorkinai edo atzerritarreko langilei. Eta hortaz, baita ematen da beste alderdi askotan krisi kapitalista hau, baizan daikena hezkuntzan degradazioan eta hezkuntzako materialen garestitzen, eta baita etxe bizitzan egoera kaskarren. Geroz eta sarbide gutxi badukula gaztek etxe bizitza batea, eta hauen prezioak geroz eta gorago dihoztela. Eta hortaz, aurretik aipago bezala, krisi egoera horon, erralde imperialistak bilatzen due, kapitalismo jarraitzeko modu bat edo beste, torkokatzen da imperialismoa. Eta orduan, bilatzen due, oraindik iritsi ez dien, kontrola ez daukan herrialde hoita, behien botera iristea eta herrialdei behien meseta azpiratzea. Eta horren adierazle die, gaur egun azkartzen nahi dien, gerra imperialistan kasuk edo gerra proxen kasuk. Hau da, Siriako egoera oso eredu argie da, gehien bat, ez dalako baizik eta Siriako herritarren arteko gerra bat, baizik eta kanpoko aktore asko parte hartzen duen gerra bat. Baizan Turkia, Estatu Batuk, Errusia eta Iran edo lakok. Eta baitan ikusten da, Siria dela ekialde horbilen pilarra edo oinarrie, kokatzen dalako geografikoki ekialde horbilen erdi-erdin, eta baita dalako petrolen eta olion aberatxaren herrialde bat, eta dalako eozein herrialde imperialistak menden eukin nahi duen herrialde bat. Eta ikusi aspaldi Katar nahi dela gerozta garantzia gehiago ukitzen ekialde horbilen, eta bere asmoa izan da, Katarretik Turkia irekitzea gasedukto bat, eta hortako ezinbesteko baztan Siriako kontrola eukitzea, eta guantxe Siriako kontrola hartu duen errebelde jihadistak Katarren mesedetan iken duen borrokalari dielako. Eta hortaz, nik proposatzetena da, gehien bat gaurko testinguren aurren, testinguru kazkagarri honen benetako erantzulek seinalatzeko, eta baita unibertsitatean eta egunerokotasunen agertzen dien eusen arraz edo jarrera atzerako edo razistai aurriteko. Oseke, hau izan nire aportazioa. Eskerrik asko, Eneko Imaz jauna, eta ondoren pasako gara bigarren hitzaldia entzutera, eta horretarako Egai Zenterreko presidentea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Adrian Zelaia, beste aldean daukagu, hain zuzen, konektatuta momentu honetan, jitsi bidez, eta agur egin eta gero, zurea da hitza, Adrian, aurrera, gaiak pilpilian daudenak, BRICS, zer den orantz goazen, eta zeintzu izan daitezkeen problemak hemendik aurrera, zuk kontsulta
handiak egite dituzu datuekin, batez ere hori, arrazionaltasuna jartzeko zure diskursoan eta bar, eta horrexegatik eskergarria da, benetan, emango duzuna, zure hitzaldia. Aurrera. Bueno, eskerrik asko Gorka, eskerrik asko hor zagozen guztiei. Bueno, kontutan hartu, uste zuek entzuten ari zariela, baina nik ez dut entzuten zuek esaten dozupena. Orduan, momentu baten esan nahi bat zuen, igual chat bidez edo abisatu eta orduan telefona konektatu alizateko. Vale. Bueno, nire ideia zan, principios formatua, galderak eta erantzunen formatua izan behar zala, eta batez be, bueno, gaien zerrendan agertzen diren konzeptuen arabera, orduan gutxi gora bera jarraituko ditut gai hoiek, ez? Lehenago, zer dira BRICS? Bueno, BRICS da, batez be, helburu ekonomikoen arabera, sortutako, bueno, egitura bat. Eta egitura bat esatia asko esatia da. Ze askotan esaten dana BRICS-i buruz, entzuten da ondo? Bai. Bale. BRICS-i buruz askotan esaten dana da, hain zuzen, egiturarik ez dekon elkarte edo erakunde badala. Bueno, baina segun egitura zer esaten dautzegun, ez da? Gero komentauko dugu zer horretaz. Bueno, BRICS-en sorrera ematen dagoela mende honen hasieran Errusia, Txina eta Indiaren artean gauzatzen hasi ziren bilera batzuetan. Bilera informal batzuetan. Bilera informal horiek lotu ziren momentu baten BRICS hitzarekin, BRICS hitzaren atzian zegoen kontzeptuarekin, hau da, nazioarteko azterketa batzuten erabiltzen ari zen terminologia, BRIC hasiera batean, ez? Eta orduan, hasi ziren terminologia edo termino hori, hitz hori aprobetxatuta, hasi ziren bilera guztiz informal batzuk egiten, Txina, India, Errusia eta Brasilgo ordezkariak, eta bilera informal horien arabera konturatu ziren, gauza batzuk, gero eta gehiago aman komuneak konpartitzeko interesa zeukiela, eta denborarekin BRIC hori bihurtu zen BRICS Ego Afrikaren sarreraren ostean. BRICS hori gero eta indar handiago hartzen hasi da, zabaltzen apurka-apurka, eta orain, ikusi dut gaien zerrendan jarri duzue BRICS versus G7. Eta G7 oso ondo dago konparazio hori, ze askotan esaten da, BRICS Europar Batasunarekin konparatuta edo BRICS OTANekin, BRICS erakunde informal moduan, konparatzeko erreferentziarik onena mendebaldean G7 izan daiteke. G7 oso modu egokian aukeratuta dago. Eta BRICS eta G7 mendebaldeko referentzia moduan hartzen badugu BRICS eta G7 konparatuta, BRICS ja gainditu dau G7 neurri ekonomikoen aldetik, ez? Barne produkto gordinaren aldetik. Zein herrialde dagoz, gutxi gora bera badakizue, ez da? Hasiera batean India, Txina, Errusia, Brasil, gero eta Ego Afrika, igaz sartu ziren Etiopia, Arabiako Emiratu Batuak edo, Iran eta Egipto. Eta aurten beste 13 herrialde nolabait elkartu dire, baina beste kontzeptu berri baten arabera. Entzun dozu ziurazki, 40 herrialde gehiago egon direla itzoiten BRICSera sartzeko, eta horien artean 13 aukeratu dire, baina ez sartzeko kide moduan, baizik eta nolabait elkartu moduan. Herrialde elkartu moduan. Herrialde elkartu horiekin, harremanak modu diferentian eratuko dire, ez dira benetako kideak izango, baina hori ez da guztiz oso gauza importantea,
Zeo zer gertatzen ari da, grabaketan edo? Ez ondo. Bale. Ze, azkenian egitura informala izan da, kide izatea, ala herrialde elkartu izatea, ez da horren importantia. Ze, azkenian erabakiak non modu baten edo bestean kontsentsu bidez hartzen direlako. Bueno, BRICS importantia da konzepto moduan, eta nolabait adierazten duelako BRICSera sartzen diren herrialdeak edo BRICSera sartzeko borondatea adierazten duten herrialdeak nolabaiteko aukera geopolitiko egiten ari direla. Naiz eta helburu ekonomikoak izan, batez be garapen ekonomikoarekin lotuta, hor badago principios helburu geopolitiko edo helburu ekonomiko bat adierazten dana, eta hori jada nolabaiteko apostua hain zuzen G7-ren ordean, hau da, mendebaldearen esparruaren aurrean beste esparru horretan parte hartzeko. Bueno, BRICSen egitura esan dugun moduan oso informala da, batez be horren atzian dagoen borondate politiko eta borondate geopolitikoa eta ekonomikoa da importantena, baina badagoz horrekin BRICSekin lotutako beste erakunde batzuk baudakiela egitura sendoagoa eta BRICSek bultzatutakoak. Batez be, hor dago garapenerako banku berria, deitzen dana, horren zuzendaria Dilma Rousseff da, brasildarra, eta hor ja badagoz fondo batzuk jarrita, egitura propioa deko, eta batez be garapenerako inbertsioak bideratzen dituena. Edo beste erakunde garrantzitsu bada Shangaiko erakundea. Shangaiko elkarlanerako erakundea, SCO, nahi baduzu. Horien batzutan konparatu da OTANekin, izan da herrialde emergenten, herrialde gainerakorren OTAN balitz moduan, baina ez da hain zuzen, ez da defentsarako erakunde bat, da seguridaderako erakunde bat. Eta horien ikusi da gerotan garrantzia handiago deko, kontutan hartuta mendebaldean zein punturaino garatu diren beste herrialdeak menperatzeko, garatu diren tresna belikoetatik aparte, tresna irregularrak edo gerra hibridoaren tresna. Hau da, herrialdeak desegonkortzeko, desestabilizatzeko, barne terrorismoaren bitartez, koloreen iraultzak eta bat, eta horrekin lotuta dago neurri handi baten SCO, Shangaiko erakundeen, elkarlanerako erakundearen funtzioa. Garrantzia handikoa da zentzu horretan. Bueno, BRICSen etorkizuna. BRICSen etorkizuna, nik uste dut argi eta garbi izan lekela momentu honetan, ikusita zenbat herrialde eta zein herrialde dagoz BRICSera sartzeko gogoarekin, gero eta gehiago BRICS bihurtzen ari dira, hasieran esaten zen herrialde emergente, herrialde gainerakorren erakundea zala, baina gero eta gehiago herrialde emergente eta garapen bidean dauden herrialdeen erakundea dana. Bueno, azterketa makroekonomikoetan hori badakizu ez da, mundua zatitzen da alde batetik herrialde garatua, batez behin mendebaldea, garapen bidean dauden herrialdeak dira lehen hirugarren mundua, edo ondino garatu barik dauden herrialdeak, eta herrialde emergenteak edo herrialde gainerakorra. Hiru esparru horiek ezberdintzen dira. Herrialde gainerakorrak edo emergenteak, dira, badakizue, Txina, Errusia, India, Asiako hainbat herrialde, eta bar. Bueno, eta orduan, ikusten ari gara, azken urtetan, nola 2022tik aurrera, eta neurre handi batean Ukrainako gerra hasten danean eta orduko leherketa geopolitikoaren ondorioz, gero eta gehiago alde batetik daukagu mendebaldea eta bestetik, esan doda moduan, ez bakarrik herrialde emergenteak, baizik da, emergenteak eta garapen bidean dauden herrialdeak. Eta horiek denak hasi dira
neurri batean edo bestean mugitzen BRICS eruntza. Kolaborazio edo esparru ekonomikoa nahi baduzu. Orduan, ondino momentu honetan, ja badagoz, 23 herrialde BRICS-era sartuta, modu baten edo bestean, beste 30 dagoz itxoiten, ora sartzeko bidean, baina ikusten da modu batean salbuespen batzuk kenduta, herrialde emergenteak edo garapen bidean dauden herrialdeak apurka BRICS-en bidea hartzen ari direla. Bueno, zergatik daude BRICS barruan erregimen politiko ezberdinak dituzten herriak? Bueno, hain zuzen, BRICS-en helburua ez dalako politikoa zentzu horretan. Hau da, BRICS-en oinarrian dago, printzipioz, mendebaldearen proiektu ekonomikotik aldendu nahi diren herrialde guztiak batzen hastea. Eta, klaro, aldendu nahi duten herrialde hoien artean oso proiektu diferenteak dira. Oso proiektu politiko diferenteak, proiektu ekonomiko diferenteak, eta barne egitura politiko eta ekonomikoak diferenteak, bai. Hori da, hain zuzen, BRICS-en helburua. Eta eurek behin eta berriz esaten dabe, euren estrategietan, besteen herrialdeen proiektu propioak errespetatzea nahita esko kontua dela. Bueno. Orduan, horrek zer esan nahi dugu? BRICS-en barne ez dagoela ideologiarik? Bueno, BRICS erakunde moduan ez dago eukiko ideologiarik nahi baduzu esan txorretan, baina praktikan badagoz herrialde batzuk liderrak direla, eta beste batzuk ez direla liderrak. Eta praktikan horrek eramango dau edo mugitzen ari dea herrialde guzti horien joerak, ibilbide politiko eta ekonomikoak bide batetik. Eta zeintzuk dira herrialde horien funtsezko ezaugarriak alde horretatik, gai hori behin eta berriz aztertu dugu. Eta nolabait definitu nahian zer dago BRICS herrialde emergenteen estrategia horien bar. Eta ezaugarri eman komun batzuk topatu eskero, helburu moduan, ez oraingo herrialde guzti horien ezaugarri moduan. Baina helburu moduan, nik uste bi kontzeptuak oso argiak direla herrialde horietan. Gurekin konparatuta, batez be. Lehenengoa, eta igual importantena da, gobernu eta enpresa handien arteko harremana. Eurek esaten da, mendebaldean, behin eta berriz esaten duzu herrialde demokratikoa sariela, baina praktikan ez ari herrialde demokratikoa. Praktikan gobernuak enpresa handien azpian dagoz, mendebaldean. Eta eurek esaten da, principios, herriak defenditzeko, gobernuak herrien alde, personen alde, herritarren alde lan egin alizateko, funtsezkoa dela, nahitaiezkoa dela, gobernuak enpresa handien gainetik egotia. Eta hori ze ideologia da? Izenak, batzuk erabiliko dabe izen bat, beste batzuk beste izen bat, baina kontzeptua da importantena. Eta hori interpretatzen da modu diferentetan herrialde batean edo bestean, baina funtsezko ezaugarri hori oso argi dago. Claro, horren atzian zer dago? Tradizio oso diferenteak eta garapen maila oso diferentea herrialde batetik bestera. Adibidez, India hori egon, oro har Asiako egitura ekonomiko diferentetan, badago nolabiteko tradizioa hemen galdu duguna. Egitura komunalak nolabait mantendu dituzten, komunal batzuk mantendu dituztenak. Eta hemen igual kapitalismoen bi menden ondorioz guztiz galtuta dago zanak. Eta horrek lagundu dago nolabait konzeptu hori mantentzea. Estatuaren pisua defenditzea, enpresa kapitalista hundien aurrean, eta hori gertzen da,
teorian, kontzepzio nahi baduzue sozialistetik oso urrun mugitu diren herrialde batzuen ibilbidea ulertuan izateko. Adibidez, Turkia kasuan, herrialde musulman batzuen estrategiak, Iran, Indiaren ibilbidea bai, Indian, gobernu sozialistak egon diren hainbat urtetan, eta horrek lagundu da nolabaiteko oreka mantentzeko hori gobernuaren pisua eta enpresa pribatoen artean, beste mendebaldean aspaldi galdu direnak. Baina importantena dira kasu honetan, edo ikuspegi honetatik, Errusia eta Txinaren ibilbideak. Errusiaren kasuan, badakizue, Sobietar Batasuna amaitu zala gutxi gora bera 80ean, eta hor 10 urtez privatizazio basati baten prozesua bizi izan zen Errusian, eta prozesu horretan, eta kondamen ekonomiko, sozial eta politiko gertatu zala, eta 2000 inguruan, gertatu zen batzuk Putinen irautza izendatu duanenak. 2000aren inguruan, Putinen taldea heltzen da gobernura, eta hasten da, diran hainbat neurri hartzen, beste esparru batzuetan ere, baina momentu honetan ez ditut komentatuko, baina batez be, korporazio pribatu handien aurkako irautza bat izan martxan jartzen. Batez be, askotan oligarkak izendatu ditugunak, oligarkak botere politikotik kentzen, lehenago, eta hainbat enpresa handien publikoa egiten, nazionalizatzen, eta neurri diferenteak hartuta, beti helburu horrekin, ziurtatzeko enpresa handiek ez daukiela botere politikorik. Eta hori zen 2000 urtetik aurrera egondan aldaketarik importanteena. Hori prozesu hori sektore diferentetan, modu diferentean gauzatu zen, oso nabari izan zen, adibidez, sektore finantzieroan, bankugintzan. Bankugintzan batez be oso neurtuta dagolako, hor ikusten numero zenbakiak ikusita, oso argi ikusten da, nola Sobietar Batasunaren garaian, bankuen 100 ziren publikoak, baina Yeltsin 80etan privatizazio prozesua oso nabaria gertatu zen, 10 urte gerozeago, gutxi gora bera, banku merkatuaren 30% zan publikoa bakarrik, baina Putineri iraultza gobernura heldu, eta azten da berriro joera horreri buelta emoten, eta azten da nazionalizazio prozesu gero eta handiagoa bat martxan jartzen, momentu honetan ja 65% inguru, banku sektoren 65% inguru publikoa da. Antzeko zer gertatu da sektore estrategiko gehienetan. Eta hor ikusten da, nola epe luzera badago antzeko kontzepzio bat Rusian eta Txinan bai. Txinaren prozesua oso diferente izan da, bakizue, Txinan, neurri batean ennekoa azaldu duen moduan, 30 urtez, 70-etatik, 80-etatik aurrera, nolaiteko hitzarmen estrategiko bat egon zala mendebaldeko korporazio handiak eta Txinaren artean. Hitzarmen estrategiko horren ondorioz, mendebaldeko multinazionalak masiboki inbertitu zuten Txinan, eta inbertsio horien ondorioz, Txinak oso onderabili zuen hitzarmen hori, eta horren ondorioz Txinak aukera eduki zuen bere industrializazio prozesua modu intensibo eta masiboan garatzeko, eta mendebaldeko multinazionalek aukera eduki zuten lan esku merkea lortzeko eta merkatu berrietara heltzeko. Eta horrek oso ondo funtzionatu zuen 30 urtez, baina mende honen hasieran ja hasi ziren eztabaida batzuk sortzen alderdi komunistaren barruan, Txinako alderdi komunistaren barruan, eta baita ere Txinako gobernuaren barruan. Prozesu horren inguruan. Eta sektore bat hasi zen gero eta argiago azaltzen
oso prozesu interesgarria izan dala Txinarentzat, industrializazioa sustatzeko hain zuzen, baina mugak jarri behar deutzoguzala prozesu horreri. Ze bestela, multinazional horiek Txinaren jabeak bihurtuko dira. Txinaren jabe bihurtuko dira. Eta orduan, gertatu zen nolabiteko burruka, alderdi komunistaren barne eta Txinen gobernuaren barne, eta burruka hori hasi zen argitzen 2012an Xi Jinping boterera heltzen denean. Eta ordutik aurrera, argi geratu zen, barne burruka hori jarraitu zuen. Shangaiko taldearekin batez be, oso lotuta zegoela hori multinazional batzuen interesekin, baina 2012tik aurrera, Xi Jinpingen eskutik oso argi geratzen da, printzipioz Txinaren politika berriak hortik jongo direla. Hau da, multinazionalak, korporazio handiak, bai txinatarrak eta bai nazioartekoak, gero eta gehiago, argi geratuko dira botere politikotik kanpo eta botere ekonomikoan bebai, gobernuaren azpian geratuko direla. Orduan, hemen ikusten duzuen nola hasten da, barne mailan bebai, oso konfluentzia estrategiko nabaria, ideologiko bebai nahi baduzue, Txina eta Errusiaren arteko estrategiko, enartian. Konfluentzia horrekin batera, herrialde biak, hasi ziren, bebai, BRICS nazioarte mailan, BRICSen esparrua lantzen eta garatzen, eta hasi ziren mundu multipolarraren konzeptua mai gaineratzen. Oso modu progresiboan, estrategia diferentekin, batek eta bestea. Baina, nik uste BRICS zer dan ulertzeko, bi bide dagoz. BRICSen adierazpen formalak, BRICSen proiektu ekonomikoak, eta baina gero jakiteko, benetak BRICSen atzetik zer dagoen, jo behar dugu, Errusian bertan landu diren dokumento txostenetara, Txinan bertan landu diren txostenetara, edo Indian adibidez landu diren txostenetara. Ze, claro, BRICSen egituran bertan, prinsipioz formak gorde behar dire, esparru ekonomikoan geratu behar dire, eta beti garapen ekonomikoarekin lotutako proiektu konkretuekin lotuta. Orduan, hori izan leike ez dala formalki, hau da, Txina eta Errusiaren proiektuen atzian dauden ideia horiek, esan leike ez dala, hori ez dala BRICSen ideologia formala. BRICSen ez daukolako ideologia formal bat. Baina bai, iparraldea herrialde bi horiek markatzen ari direla zentzu horretan. Eta badago BRICSen era sartzen diren herrialdeetan, eurek badakite, hor dagola, eta nolabaiteko jarrera irekia dago bide horretatik mugitzen hasteko edo mugitzen jarraitzeko. Gero zer gertatzen da praktikan? Herrialde bakoitzaren egoera zeharo ezberdina dela. Hau da, herrialde oso lotuta dago alde batetik, barne egiturekin, herrialde bakoitzaren barne egituretan zein punturaino enpresa pribatu handiek daukien indar handiago edo txikiago adekin, eta bestaletik herrialde bakoitza eta mendebaldearen arteko menpekotasunarekin. Bi faktore horiek klabeak dire, herrialde bakoitzaren proiektu horrekiko implikazioa neurtu alizateko. Eta jakina, prozesu oso progresiboa da. Claro, mundo unipolar batetik gatoz, eta 30 urtez estatu batuek NATOk mendebaldeak mundu osoa kontrolpean eukidabe, eta orduan hortik apurka-apurka gero eta herrialde gehiago mugitzen ari dira, claro, mugimendu horiek ez dira gertatzen egun batetik bestera, eta loturak, dependentziak, menpekotasunak oso handiak dire herrialde asko edo gehienetan. Eta orduan, prozesu horretan, etengabeko kontraesanak aurkituko ditugu, atzera pausoak, eta horrekin kontatu behar da.
Ezin da prozesu uniforme eta jarraitu bat izan. Bueno, zeintzuk dira BRICS erakundeak dituen edabideak ondo informatorik egoteko? Bueno, erakundeak berak, ezer gutxi, web orrialde bateko, eta web orrialde horretan informazio apur bat badago, ez da? Gero komentario batzuk, komentario interesgarriak topatzeko, pues badago herrialde bakoitzak ditu gune propioak, BRICSen proiektzioan norbait aztertzeko. Oso interesgarria da Errusiaren adibidez, nkibrics.ru, National Committee on BRICS Research, hori interesgarria izan daiteke. Edo nahi badozue bideoak erabili, pues YouTubeen adibidez, dakozue TV BRICS, beste bada Think BRICS, komentario interesgarriekin, Think BRICS. Eta beste bat, EZZIO, hori da, Sangaiko erakundea eta BRICS Insight. EZZIO and BRICS Insight. Adibidez, beste asko dagoz eta interes konkretuak badituzue, horren arabera bilatu daitezke informazio gune diferenteak. Claro, segun interesa ekonomikoa dela, estrategikoa, estadistikoa edo dana, ez da. Eta, bueno, azken galdera zan globalisten eta subiranisten arteko gatazka da egun ikusten duguna. Bueno, gatazkak asko da ditugu, mai gainean, gatazka hori da nik esango nuke dela bat, baina ez bakarra, jakinan. Beste gatazka hori da igual batez be Europan eta estatu batuetan igertzen dan funtsezko gatazka bat, globalistak eta soberanisten artekoa. Baina, klaro, gero badekogu mendebaldea eta herrialde emergenten arteko gatazka, hori, edo baita ere, ikusita batez be, Errusia eta Txinaren estrategia, esan daiteke, interes orokorrak, ismo hitzetan ez jausteko, ez? Interes orokorrak alde batetik eta korporazio pribatu handien arteko gatazka. Ziurazki, azken hau, nire ustez da importantena momentu honetan mundu osoan. Eta, bueno, jarraituko dugu galderen arabera nahi dozuena komentatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Adrian Zelaia, eta ondoren galderak izango ditugu, parte hartzaileen artean seguraski gai batzuk izango dituzue buruan, eta momentua da galdera horiek egiteko. Naiz eta oso ondo marraztu duten gaia, bai Eneko Imazek, bai Adrian Zelaiak. Ia nora usartzen den. Bai, Adrian, nik galdera daukat desdolarizazioari buruz hain zuzen ere, oraindik badirudi UNIR izeneko txanpona ez dutela erabat finkatu, baina etorkizunean badirudi horretara doaztela eta gainera hain zuzen blockchainen gainean. Beraz, transakzio seguruak egiteko eta horrexgatik, ezta? Orduan, zuk nola ikusten duzu desdolarizazioaren kontua? Hemendik lasterrera, epe ertainera gertatuko ote da? Bueno, entzuten duzula uste dut, ez? Bai. Bai, entzuten duzu, ez? Bai. Bueno, a ver,
Desdolarizazioa gertatu behar da nahi eta ez kontutan hartzen badugu faktore edo oinarri ekonomikoen bilakaera. Hau da, dolarizazioa lotuta dago azkenean boterearekin. Dolarra bihurtu da mundu mailako referentziazko moneta, referentziazko divisa, batez be, estatu batuek ikudaben boterearekin. Botere ekonomikoa, baina ez bakarrik ekonomikoa, politiko eta militarrarekin. Claro, botere hori nolabait galtzen ari den neurrian, eta hori prozeso horreri buelta ematea iaia ezinezko izango zaio estatu batuei, argi dago, momentu batean, lehenago edo beranduago, dolarra ez dala izango nazioarteko referentziazko divisa. Beste kontua da noiz eta nola. Noiz eta nola. Eta, prinsipioz nik esango nuke, herrialde emergenten aldetik ez dagoela prisa handirik horretarako. Badago mugimendu txikiak, etengabeko mugimendu txikiak, euren artean salmentak eta erosketak txanpon moneta propioetan egiteko, eta aldaketa mugimendu txiki hoien bitartez apurka-apurka nahi dabez esparru monetario alternatiboak indartu. Baina moneta alternatibo bat martxan jartzea ez da eurentzat lehentasun bat momentu honetan. Baina praktikan hori egon leike lotuta aldaketa geopolitikoekin eta balizko krisi ekonomikoekin. Hau da, krisi ekonomiko gogor bat badator, egutige edo plangintza guzti horiek, igual bizkortzen hasten dire. Segun zen kontestu ekonomiko edo politikoa topatzen dugun egun batetik bestera. Egon leike lotuta estatu batuen politikekin. Desdolarizazioa prozesua martxan jartzeko pizgarri incentibo importante bat da estatu batuen dolarrari buruz gauzatzen ari diren gehiegizko politikak. Hau da, horretaz abusatzen, jarraitzen badabe abusatzen orain arte moduan, desdolarizazio prozesua bultzatuko da. Dolarra jarraituko da ahultzen, nolabait politikoki, alternatiba hoien aurrenean. Beste faktore importante bat izan daiteke Txinarena. Txina momentu honetan, BRICSen aldetik aukera bat zan moneta edo divisa berri bat martxan jartzea, eta beste aukera bat zan Txinaren moneta, yuan, erabiltzen hastia erreferentziazko moneta bezala, edo moneta alternatibo bezala. Baina, Txinak ez dauko gogo handirik hori egiteko. Zergatik, argi dago erreferentziazko moneta eukitzea abantaila handiak dituela epe laburre eta ertainera, baina benetako trampa bat izan daitekeela epe luzera. Eta bakarrik horretarako hori ikuskatzeko oso nahiko da ikustea estatu batuei gertatu jakona. Hor finanziazioa horren modu erraz lortuta, beste herrialdetatik, dolarren erreferentziari esker, dolarren nagusitasunari esker, azkenian epe luzera, epe laburrera oso erosoa, oso interesgarria izan da estatu batuentzat, edo zein proiektua, edo zein gastua finanziatzeko aukera eukidituelako, baina epe luzera, horrezegatik hain zuzen, azkenian, estatu batuak galdu dabe, indar produktiboa, indar teknologikoa, industria. Eta bihurtu dira, herrialde produktiboa izatetik, herrialde konsumitzaile izate. Eta, Txinak konstiente da dinamika horretaz, eta orduan ez dauki horrezegatik interes handia joan dolarren ordez, nolabait sustatzeko moneda alternatibo bezala. Orduan, desdolarizazio hori gertatuko da, baina noiz, horregon leikez faktore, esan dudan moduan, krisi ekonomikoak, oso importante izan daitezke, faktore geopolitikoak, segun orain martxan daukogun gatazka geopolitikoaren norabideen araberakoa,
eta bestetik faktore psikologikoak oso importantea izan daitezke. Hau da, azkenean eragileek ekonomikoak zen puntoraino jarraitzen dabe dolarrekin daukien konfiantza hori mantentzen ala ez. Eta hori faktore psikologikoak alda daitezke egun batetik bestera, pues bai arrazoi geopolitikoengatik edo dana. Bai, eskerrik asko, Adrian, nik beste galdera bat daukat, espero dezagun entzulen artean ere beste galdera batzuk edukitzea. Eta zera da, Macronek orain dela hilabete batzuk eskatu zuen BRICSen sartzeko, Frantzia izateko beste BRICS zer bat, eta ukatu egin zitzaion. Eta Frantzian eta Espainian gero eta ahots gehiago ari dira sortzen nolabait, eskatzeko, zergatik ez, BRICSen sartzeko. Hala eta guztiz, alderdi politikoetan guztiak daude mutu, inok ez du ezer esaten, salbu eta agian hemendik lasterrera sortuko diren indar politiko berriak, ezta? Bai, arekin Macronen jarrera horren atzian, nik uste dut, alde batetik badago egoeraren onarpen bat, egoeraren rekonozimiento bat, ikustea BRICSen esparruak gero eta indar handiago hartzen ari dela munduan, eta nolabait, horretan igual kokatzen hastia, igual ez litzakela gauza txarra izango, baina, BRICSen aldetik eseskoa jaso dau, argi eta garbila. Principios, Frantzia oso lotuta dagolako G7 eta bloke horrekin, eta nolabiteko trampa baten sartzea, edo naste arraro baten sartzena hastia izango litzakelako. Ze logika egon daiteke mendebaldeko herrialdeak BRICSekin lotzean, logika oso nabaria da. Alde batetik, BRICSen gero eta indarra handiago hartzean edire munduan, eta bestaldetik, mendebaldearen egoera ekonomikoa gero eta zailago izatea. Orain gutxira arte, batez be kritikoek, analista kritikoek esaten zuten, edo esaten gendun, nahi baduzue, baina azken urteetan gero eta gehiago, analista ofizialeko hasi dira onartzen mendebaldeko ekonomia ez da biela. Oin 2 hilabete Draghiren txostena, Mario Draghiren txostena, Europar batzordeak eskatuta, argi eta garbi onartu behar izan zuen, Europako ekonomia egoera tamalgarrian dagoela, baina ez orain, oin 20 urte. Produktibitatearen igoera, urteroko igoera, 1% bera dago, hori 25 urte, eta hori da, benetako estankamendo egoera. Egoera horrekin batera, inbertsioa ez dabil, Europa eta Europako enpresak ez dabil inbertsio produktiborik egiten, teknologian geldirik agoz, teknologian egiten ditugun inbertsioetan, robotizazio prozesuan atzean geratzen ari gala, asko hitz egiten dugu laugarren industria iraultzaz, baina ezer gutxi egiten dugu, eta azkenian argi dago, prinsipioz, gure egoera ekonomikoa ez dala bat ere optimista, ez dala bat ere baikorra. Baina gainera, Draghi berak esaten zuen moduan, azken urteotan hartzen hasi garen neurriak oso kaltegarriak izaten ari dira gure ekonomiarentzat. Bai Errusiarekiko burruka geopolitiko ekonomiko horretan, politika berdeak direlakoak gauzatzeko orduan, hau da, benetako mehatxuak, gure politika benetako mehatxuak bihurtzen ari dira gure ekonomiaren etorkizunarentzat.
Bueno, orduan, mendebaldeko ekonomiaren arazoak gero eta handiagoak bihurtzen ari dira, eta orduan kontestu horretan, alden neurriak, nolabaiteko loturak martxan jartzen hastia herrialde emergenteekin, guztiz logiko izango litzateke. Eta hori da, analisten posizionamiento horren funtsesko arrazoia guztiz logikoa da. Baina, klaro, zuke aipatu duzu moduan, beste gauza da, esparru politikoan. Gure klase politikoak eta parlamentoetan dauden alderdi politikoen loturak mendebaldeko egiturekin oso handiak dira. Eta, klaro, BRICSen aldeko apostu bat egitea, zentzu horretan, ez da bat ere onargarria, nolabaiteko boterea duen alderdi politiko batentzat. Ikus daiteke adibidez, Italian gertatutakoa, ez? Italiagaz izan, hitzarmen batzuk egiten Txinarekin, Txinaren komunikazioa proiektu estrategikoa dela eta arazo oso handiak ditu Europar Batasunean eta Estatu Batuekin eta presio ikaragarriak, nolabaiten lotura horiek mosten hasteko. Eta hori gertatzen ari da eta jarraituko da gertatzen herrialde guzti edo gehienetan. Argi eta garbi. Eskerrik asko, Adrian, eta ja bukatzeko bi galdera ditugu, azkenekoak izango dira, eta hemen daukagu, eneko, ez dakite Adrian entzuten duzun? Ez du entzuten, lasai, momentutxo bat, oraintxe bertan. Eneko, zurea da txanda, egizu galdera, eneko Erraiz, Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleak, Adrian Zelaiari egindako galdera, bota. Bai, nina ez jakin gu gaztiok sare sozialak enbeste erabiltzeunez, aberre aldi guzun gomendau BRICSen egoeria eta egunerokotasuna jarraitzeko igual eduki sortzaien bat edo YouTubeen ezagutzezun pertsonan bato sare sozialen bitxartez honi buruz informatzeko gaitxasuna mateigula gaztioi. Bai, argi dago galdera, naiz eta Adrianek, lehen referentzia batzuk aipatu dituen, ezta? Baina segurazki ekaitzen terbera da iturri interesgarria, ezta, Adrian? Ez da entzuten, Adrian, bai, mikrofonoa. Orain. Ja? Bai, esaten ari nintzen, guk hortik aparte beste gauza askori buruz lan egiten dugula, eta orduan, ekaizenterren kanalera sartzen bazarie, gure partetik primeran jakina. Baina BRICS buruzko informazioa holan modu sistematikoan eukitzeko eta modu jarraituan, lehen aipatu ditugun referentziak adibidez. Badagoz asko, baina, eman dautzuet bat webgune bati buruz, el National Committee on BRICS Research Errusian, edo YouTubeen TV BRICS, baina, gero pasatuko txue, bebai idatziz nahi doaz. TV BRICS, YouTubeen, Think BRICS, hori Think BRICS oso bideo interesgarriak ditu, BRICSen ibilbidei buruz, eta gero, EZCIO and BRICS Insight. EZCIO and BRICS Insight. EZCIO badakizu edala Shangaiko erakundea. Beste iturri garrantzitsu bat izan daiteke Diego Rutzarin brasildarrarena, badakizue Mexikon bizi den eta oso ondo menperatzen duena gaia, hain zuzen, milaka segitzaile ditu, bera filosofoa da, geopolitikan aditua eta poliglota, eta bere kanalean
kontsultatzea baino ez da. Azkeneko galdera, Jon Andoni Labirua, ETB-koa hain zuzen etorriko da, eta ia ba. Kaixo, Adrian. Neu galdera geopolitiko bat ingotzut. NATOk, Estatu Batuak berez, sortutako guda Errusiaren kontrako honetan, murgilduta gauden honetan, NATO galtzen badeu, eta emateu galtzea dagoela, ze gertatuko leike Europar neokolonietan, ez? Osea, alegia, Europar batasunean, Europar batasuneko herrietan ze gertatu leike politikoki, eta ere ze gertatu leike NATOkin, geure harremanak Europar batasuneko herriek daukegun, ez harremanak, menpekotasuna NATOkin. Ze gertatu leike bi arlo horietan, ez? Politikan, geure herrietan eta NATOren harremanekin. Eskerrik asko. Nik erantzuteko da? Hasiera ez dut oso ondo ulertu dut, zer gertatuke orain martxan dagoen gerraren amaierarekin lotuta? Bai. Ukrainiako gerra dalata, ez da? Vale. Bueno, Ukrainiako gerra, principios, Errusiak irabaziko dago, hori oso argi dago, eta horrexagatik mendebaldeko eliteak dago horren izututa, egoera horren aurrean. Bueno, gerra hori hasi aurretik oso argi geratu zen, jatorrizko edo oinarrizko arazoa ez zala horren beste lurralde batzuk edo beste batzukin gertatzen ari izana, baizik eta oro har Europa mailako segurtasunaren egitura. Eta orduko segurtasun egitura hori Errusiatik argi eta garbi planteatu zen. Hori adostu behar dugu. Denontzat onargarria den segurtasun egitura barri bat. Bueno, hori esan onartu, gatazka lehertu zen, baina argi dago gerra amaitzen danean hori mahai gainean egon behar dela. Hau da, ez da bakarrik Ukrainako esparru batzuk igual Errusiaren barne geratzen dire, Ukrainen beste esparruekin zein gertatzen da etorkizunea begira, baina batez be Europa mailako segurtasun egitura. Segurtasun egitura negoziatu berri bat. Claro, horrek zere esan edo, alde batetik NATO, OTAN desagertu behar dela. Zegatik, NATOren kontzeptua bera, horrekin segurtasun egitura edo horrekin batera ezina dalako. NATOren helburua da Errusia inguratu eta Errusia erasotu, beraz, batera ezina da horrekin. Orduan, argi dago NATO desagertuko dela. Hori iaia ziurtzat jo behar dugu. Hori alde batetik. Baina bestaldetik ez hori bakarrik. Eta NATOrekin oso zuzen lotuta dago Europar batasuna. Biak dira neurri handi batean Europa estatu batuen menpe mantentzeko egiturak. Eta orduan Europar batasunaren egitura politikoan aldaketa zuzenak eta bizkor etorriko dira ziur asko. Aldaketa horiek sustatzeko arrazoiak izango dire alde batetik Errusia eta herrialde emergenteen influentzia gero eta handiago, influentzia politiko eta ideologikoa. Influentzia hori oso handia da momentu honetan. Hau da, politikoki zuzenak diren alderdietatik kanpo mugitzen ari dira esparru guztiak, konturatzen bazaria, edo ia guztiak Errusia zaletzat jotzen direla. Prorrusuak esaten da dira. Bai, eskumatik, eskerratik, aldentzen direnak, danak Errusia zale moduan agertzen direla. Eta horrek ja adierazten dau nola, esparru ofizialetik kanpo, gauzak diferenteak egin, benetan gauza diferenteak egin nahi dutenak,
segituan hasten dira referentzia moduan hartzen Errusia edo herrialde emergenteak. Eurak gai izan dira, korporazio oligarkia korporatibo horiek boteretik kentzeko, eta guk zergatik ez. Hori segituan hasten da jendia pentsetan. Eta orduan, influentzia hori ja oso handia da momentu honetan, gerra irabazi eta gero askoz handiago bihurtuko da. Orduan, hori alde batetik eukiko dugu. Errusia eta herrialde emergenteen eragin politiko ikaragarrian, ja oso handia dela. Bestadetik, prozesu hori bizkortuko da ziurazki, Amerika estatu batuen politika berriekin. Baina hori ez dakigu oso ondo norainoa llegatuko diren, baina ematen dau badagola Europatik politikoki behintzat aldentzeko estrategia bat trumpismoaren aldetik. Hori ez dakigu benetan gauzatuko den ala ez, eta zein kriterioen arabera, baina hori gauzatzen den neurrian, gero eta errazago izango da Europako klase politikoan eta egitura politikoan gertatuko diren aldaketak gertatzea. Hori gertatzen, hori hipotesi diferenteak dago. Batzuk esaten dira, trumpismo aldenduko da Europatik politikoki. Baina beste batzuk esaten dira, igual aldendu, ala aleginduko da trumpismoaren ideiak nolabait ezartzen edo implantatzen Europan. Orduan eukiko ditugu, hori gertatzen bada, 3 indar batez be, talka egingo dutenak Europako mendebaldean. Alde batetik, oraingo klase politikoa, eskerrekoak, eskumakoak, zentrokoak, baina praktikan danak dagoz oligarkia korporatiboaren menpe, gero eukiko dugu trumpismoaren eragina, hainbat mugimendu populisten eragin eukiko duela, eta bestaletik, Errusia eta herrialde emergenteen eragina. 3 eragin politiko hoien artean, segurazki, hoien arteko borrokaren ondorioz gauzatuko dira nolabait prozesu politikoak Europa mendebaldean. Bueno, eskerrik asko, Adrian, espero dezagun guztiok hartu izanak ideia guztiak, oain agertu direnak, nahiko interesgarria izan da BRICSen inguruan zerbait gehiago jakiteko, etorkizunean gero eta garrantzi handiagoa hartuko duen erakunde baten inguruan hain zuzen ere. Eta horrexegatik zuei ere esan nola ez, Ekai Centerrek badaukala kanal bat YouTubeen milaka segitzaile edo jarraitzaile ditu, baina esan bezala komeni da etengabe Adrian Zelaiak egiten dituen bideo horiek konsultatzea gehiago jakiteko honen inguruan. Ekai Center YouTubeen eta interneten. Eta horrelatxe amaituko dugu, laster bideoa eukiko dugu eta eskerrik asko.